Atalera pasako gea, puntuari erantzuteko ariketara egin zuzen. Eta datorrela lehenbizikoa, Iñaki Gurrutxaga. Hauxe lehenbizikoa, Iñaki. Azken txapelketatik jadanik 4 urte, eta bide erreza jarri aldigute. Denbora hortan hartu dut, 11 bertute, haietatik bat behintzat eskeni nahi nuke. Txapelaren atzetik horren beste buru. Hainbeste bide eta hainbeste helburu. Baina berriro ere hotz hartu gaitugu. Baina aldena egiten horra jo behar dugu. Abenduak 13 eta Barakaldo. Alde batetik gertu, baina urrun dago. Denbora joango da, luzaro, luzaro, tanik kantatu nahi dut oraindik gehiago.